Aizu laguno, ni Iker naiz eta neure lehenengo bideoa egiteko nire txakur txikiari buruz eta egingo dizuet pizkatxo bat. Eta bueno, pelotara jolastuko dugu pizkatxo bat. Zer, nahi duzu pelota? Momentu honetan ez daki zer gaitik eramaten duen beste luku bat, eh? Izatea, emon like bat eta suskribitu neure kanala. Agur eta gero arte.